Erran bi akordio hartu ditugula gaur goizean, bat Mari Josek zabaldu duguna, batez ere zonalde katastrofikoa adieraztea hori, Tafallako inguru hori eremu katastrofikoa dela, eta alde hortatekan ere bidali ministeriora eskaera beraiek ere bertza adierazpenak ere egiteko. Orduan, hori eginta, guk eskatzen duguna da, ahalik eta azkarren laguntzak eta behar den guzia martxan jartzeko. Bertzaletikan Aranburu kontseilariak aipatu duna da autopista idekia dagola hainbertze kotxe normalendako, kamionendako, eta kamioi bereziendako bai ordaindu egin behar dutela. Eta hasiera batean uztailaren 9an ideki zen autopista, eta egonen da idekia betiko obrak bukatu arte. Bertzaldetik gu harremanetan gaude zonaldeko udalekin, batez ere jakitiko alde batetik guarderio aldetik nahi dire mendiko pista guziak ikusten aberria nola dauden, eta mendiak nola dauden, eta errekak nola dauden, eta ikusteko benetan zer egin behar den. Egia da ere, txekin ari garela lanean, alde hortatik ikusteko ere zer den egin behar dena ja nahi eta nahi ez, lehen bailen. Gero bertzaletik erran ministerioekin egon garela, ministroekin egon gara gaur goizean, bizkot ikusteko nola egiten aldugun gauzak alik eta azkarren eta alik eta hobekien gauzak arintzeko eta bideratzeko. Eta guretako guain oso importante izanen da, benetan kalteak ikustea eta ongi baloratzea zeintzuk izan du diren kalteak, hasi garaia lanean, heldu den astearen hasieran izanen ditugu ja datu batzuk, segurokoekin ari gara lanean, eta hortikan jakinen dugu benetan zenolako kalteak eta zenbateko kalteak izan ditugu.